Aurkezpenak egiteko badaukagu baliabide pilo bat. Horrein ikusiko dugu bat, nahiko erreza dena, komiki bat edo ipuin bat bezala egiten du aurkezpena, eta orduan, haur hezkuntzako ikasleekin lan egiteko edo 3. mailan, 4. mailan hortik gora ikasleek haiek ere egiteko aurkezpen bat edo horrelako bat, oso simple eta oso erreza izan daiteke. Orduan, bai guk irakasleok erabiltzeko, bai ikasleek. Book Creator du izena, orduan idatziko dugu Book Creator bilatzailean, eta zuzen sartuko gara horrian. Beti bezala lehenengoa izango da erregistratzea, hemen jartzen du Creator Free Account, jengo gara hemendik, sin into, Book Creator. Jarriko dugu zein hizkuntzetan gauden, eta aurrera. Zein diren gaiak, jarriko dugu beste bat, eta zure bibliotekari zein izan eman aldiozun. Jarriko dugu zen bat, eta hasiko gara sortzen. Venga, hemen atajo bat egiteko, gero egingo dugu. Ez dago libururik, gaude prest egiteko. Orduan egingo duguna izango da, liburu berria egin. Baditugu aukera batzuk egiteko, normalia berbada paisado egingo dugu, baina baita ere egin aldugu komiki txiki bat edo komiki erabiliz. Nik erabiliko dut orain apaisado bat, normala, eta oso erreza. Hemen baditugu liburuak eta hemen gehitu alduguna. Gehitu aldugun zer den, lehen egingo diogu, sal bat edo, eta gero hasiko gara importatzen. Importatu aldugu irudi bat, Googleen bilatu aldugu, mapa bat, artxiboak ordenagailutik, drivetik edo web horri bat txertatu. Normalean egingo duguna izango dira artxiboak. Eta orduan bilatuko ditugu ordenagailuan. Nik hemen formazio online karpetan baditut irudiak, eta hemen baditut batzuk prest egiteko. Komiki edo ipuin txiki bat egiteko. Hasiko gara txertatzen irudiak. Lehenengoa, eta hemen bertan joan algaraia pizka bat baita ere azaltzen edo testua jartzen. Jarriko dugu testu bat. Eta aurrera joango gara egiten. Testua kokatuko dugu bere lekuan, eta aurrera egingo dugu. Sakatuko dugu horri berri bat egiteko, eskuineko gezian, eta berri egituko diogu irudi bat. Kasu honetan, bigarrena, eta honi ere jarriko diogu testu bat. Ezagu bat harrapatu nahi zuen, eginda. Eta kokatuko dugu, nahi dugun, lekua testua. Horrela joango gara aurrera jarraitzen, eta irudiak edo testuak gehitzen. Joango gara pizka bat eginago, eta orduan joango gara sortzen horriak eta irudi guztiak jarriz. Baita ikusten duzuenez, jarri aldira hori mapak eta bar. Beste bat. Hori eta aukertu da esmanago, azken esango da. Badaukago eginda liburua, gehitu aldizkiogu testuak, eta momentu batean gehitu aldiogu kamaratik egindako argazki bat, arkatzarekin idatzi aldugu puntu konkretu batean, eta baditugu arkaz desberdin batzuk eta kolore desberdin batzuk, eta gero borragoma ezabatzeko edo barrutik betetzeko irudiak edo. Edo, selektor de emojik, emoji bat
baten bat jarri aldugu baita ere gure ipuinean. Bale, esango diogu. Etxo, eta baita ere momentu batean grabatu aldugu testu bat, soinu bat. Eman behar diogu baimena mikrofonoari eta hasiko gara grabatzen. Hau da soinu froga bat. Batzuetan, ez du ondo egiten, nik behin egin dut eta gelditu da hor pentsatzen. Hau da soinu froga bat. Orain bai entzuten ari naiz, grabazioa eta esango diot usar grabazion. Bale, usar grabazion esango diot eta gero kokatuko dut. Venga. Hau txiko dugu, eta grabazioa kokatuko dugu nahi dugun lekuan gero entzuteko. Gero frogatuko dugu, ia orain bai funtzionatzen duen. Bueno, badago liburua eginda, eta orduan joango gara nire liburuetara, eta hor izango dugu liburua. Vale. Hemen liburutegiak egiten ditu, baina doan bertsioan bakarrik egin alda liburutegi bat, eta orduan hemen daukagu bat nire liburuekin sortzen duena berak, eta hau da nik sortu dudana. Sakatzen badugu Jose, frogatuko dugu liburua. Eta hortik aurrera joango gara pasatzen horriak eta aurkezpena egiten edo liburua osatzen, ikusten. Hemen bitu gelditu egin da soinua hor bueltaka, frogatuko dugu orain. Hau da soinu froga bat. Eta orain bai entzuten ari naiz. Ez dakite zuek entzungo duzuen, ez dakit jarri dudan grabatzeko ordenagailuko soinua, baina jarri badu behar da entzungo duzuen. Horrela egin aldira aurkezpen oso simpleak, erakargarriak txikientzat, oso harin eginda, eta posiblea da, batez ere importantea, ikasleek ere haiek egitea gai baten aurkezpen txiki bat eta errez gelan aurkezteko. Behin amaituta liburua, bueltatzen bagara nire liburuetara, hemen, zabalik dagoenean liburua, badaukagu gonbidatzeko kode bat. Sakatzen badugu, lortuko dugu kode bat besteekin partekatzeko. Ikasleekin edo beste irakasleekin partekatzeko. Pasatzen badiegu kode hau, haiek baita ere gure liburutegian parte hartuko dute. Eta baita ere, noski, partekatu aldugu eta interneten ikusteko. Horretarako egin behar duguna da publikar, nik ja publikatu dut, baina hemen agertuko zaizue publikar, eta publikaturik dagoenean, agertuko zaigu esteka lortzeko. Kopiatuko dut esteka, eta edozeini pasatzen badiot esteka eta itxasten badu eta joaten bada estekara, ipuina irakurriko du.